Urtero 37.000 espezie inbaditzaile baino gehiago egoten dira. Eta horietatik 3.500 arriskutsuak dira. Kalte larriak eragiten dituzte gure ekosistemetan, ekonomian, baita gure osasunean ere. Baina zer dira espezie inbaditzaileak? Leku batean, jatorrizkoak ez diren animaliak edota landareak dira. Batzuetan, merkantzietan, itsasontzietan bidaiatzen dira. Eta lekuko espezieekin lehiatzen dira. Jatorrizko espezien habitata eraldatuz. Euskal Herrian ere espezie inbaditzaileak daude. Esaterako listor asiarra. Erle mota hau gure erleen etsai bihurtu da. Ekosistemaren oreka apurtzen du eta beste erleak hiltzen ditu. Eta beste adibide bat da karramarro gorria. Ibaietan bizi den espezie inbaditzailea da. Eta mundu mailan beste hainbat adibide topatzen ditu. Karibetako algak edota Australiako untxiak. Konponbideak ere badaude. Agenda 2030ko helburu bat horretarako da. 15. helburua, landareen, animalien eta ekosistemen zaintza bultzatzen duena. Herrialde asko neurriak hartzen hasi dira. Espezie horik ahalik eta lasterren identifikatuz eta euren habitatera bueltatuz. Guztion artean lortu aldugu. Adibidez, ez erostean espezie inbaditzaileak dituzten landareak. Edota jatorrizko animalien babesa sustatu. Esan dugunez, natura ez da gure propietatea, baizik eta zaindu beharreko etxea. Espezie inbaditzaileei aurre egin behar diegu, eta planetarekiko dugun maitasuna adierazteko aukera daukagu. Hitz gutxitan esan da, gure ekosistemak babestea, gure etorkizuna babestea da ere. Hortaz, espezie inbaditzaileei ez esaten diegu.